Seumas Oteli irlandarraren eulearen hilobia aurkeztuko dizuet. Liburu zoragarria, liburu umoretsua batez ere. Hemen irlandarren umore beltz hori lantzen da. Izan ere, liburu osoa gertatzen da kanposantu batean, hilerri batean. Horrek ez du esan nahi, liburu tristea goibela denik. Kontrako ere esango nuke, irribarrez irakurtzeko liburua da. Humorez gainezka dauen liburua, ironia, sarkasmo puntu bat ere badaukana, oso irlandarra dana, baina oso gure sentitzen duguna aldi berean. Beraz, oso liburu gomendagarria, bai udan, bai neguan irakurtzeko, beti ere irribarre bat dagoen.